Bi urte daramatzagu hausturatik auzoari ekarpen bat egiten eta aisialdi eredu alternatibo bat eskaintzen, eta azkenaldian bai sumatzen genuela gure jardun politikoa aurrera eramateko gaztetxe edo espazio baten beharra. Hortaz, urriaren 25ean Maiatzak bat gaztetxea okupatu genuen, eta geroztik lanean ibili gara, hainbat lan lerro martxan jarri ditugu eta garatzen ibili gara. Hainbat auzokide egon dira proiektu honetan lanean, eta azken hilabeteotan bai sumatu dugula proiektua oztopatu nahi digutela edo oztopoak sumatu ditugula, eta gaurkoan auzoko bi gazte epaituak izango dira gaztetxean haien aletxoa jartzeagatik. Orduan, gaurkoan hemen elkartu gara epaituei elkartasuna eta babesa adierazteko. Lan handia dago proiektu honen atzean, eta hortaz argi utzi nahi dugu, orain arte esan dugun moduan, gaztetxea ez dela espazio huts bat, proiektu oso bat dela, eta hortaz lanean jarraituko dugula. Uste dugu Euskal Herrian gaztetxeen aldeko latuan edo latura batu garela, eta borroka honek merezi duela, eta hortaz hemendik ere gure elkartasun guztia Zubegi gaztetxeari, Errotxapeako gaztetxea duela aste batzuk desalojatua izan zena, baita Euskal Herrian zehar lanean dabiltzen gaztetxe eta gazte asanblada guztiei.